berezitasuna dauka lienzo beak, dala lienzo txuri bat, baina beste talderik. Eta tratamendu baten bidez sortu da sinur hori. Eta oso gustuko du jendeak, bat emakumeak bikoa dauek. Eta, jendeak ikusten du baita benetatik elefante bat. Gero da, polen. Tekila da, esplikazio hori beti. Pixka bat zer, hau da polen, eta da izenburu ematen duen hau izantzaren kartel bat. Eta beste eguan daudenak ere hauen polena dira, beste eguan daudenak ere polena dira. Hauek baina baino? Hauek ez ez. No, hauek ezberdinak dira. Hauek sakonakoak dira. Hemen ere jendeak ikusten du hau bat bodegoi modernoa. Eta hemen horria beste sakotasun badago, beste baso bat zela. Horrek, batzuk identifikatzen dute, horretzen dute, bat herritarrak, xumetarekin, koloreak horretako dugu, beti xumetaren duan ikusten ditugu, eta baita nahi ez, jantzin dute zaitu eta badauka hile bat. Gero binako bestekoak bat teknika izan egin da, hau esposa paperean egin dago, eta baita ere aklinikoa esmaltea. Eta polita da, txegin baita ere oso femeninoa eta emakumetik guztuz egin da. Eta izena du Andromeda. Bai, egia da, danak ere nahiko formatu handixan bakartua dira, hauek ez daukat beste, baina gero labina batzuk ere badaude, zenbait kasuko. Hauek sei paritxukoa dira, hauek margolan karakter handiagoa dira, energikoagoak, esango dute, osoagoa. Baita ere hori egin. Eta arek ere bat dugu kolorean gatik, xumetaren anillo bat. Eta gero hau da, aurtengo kuadroak, eta jendeak horretzen nola indezun, zer fotografka, eta, etorri dian batzuk ikusten dituzte angulak, beste batzuk umeak ikusten dute kabi bat, txorika, baita ere jendeak galdetzen du ezuki honek kasuan nola sortu lan efektu horiek movimentua dira. Baita ere hori bada. Eta gero da egitegu ipa batzuk. Zer egin